Kaixo, aurreko unitatean komunitatearen aldeko proiektu solidarioen inguruan hitz egin genuen, eta gaur, ze proiektu mota egin ditzakegun aztertuko dugu. Hau, zuen kreatibitatea sustatzeko, eta hainbat aukera daudela ikus dezazun egiten dugu. Proiektu ezberdinak antolatzeko edo ezberdintzeko metodo ezberdinak daude. Adibide bezala, 9 kategoriatan banatu ditugu. Beste batzuei ezagutza edo egitekoak irakatsi. Adibidez, eskolako laguntza edo etorbirriei gaztelania irakatsi. Zailtasunak dituztenak laguntzea, etorkinei, bakarrik sentitzen direnei, ez gaitasun psikologiko edo fisikorik dutenei. Pertsona nagusiekin ekintzak antolatzea, bertako kultura berreskuratzea edo gazteekin proiektuak sustatzea. Ingurugiroaren babesean laguntzea, erreziklatu, kaltetuta dagozan eremuak berreskuratu, energia aurreztu. Guztiontzako diren ekintza kulturalak egiten lagundu, adibidez, ekintza interkulturalak edo jai herrikoiak sustatzea. Kulturala zaintzen lagundu, ondare arkitektonikoa mantentzeko ekintzak sustatu, ibilbide turistikoak diseinatu, kanpaina solidario eta kooperatiboetan parte hartu, giza eskubideen defentsan edo kausa humanitarioetarako diru batzea, adibidez. Osasuna sustatu eta arriskuak saihestu, odol emailera izatera animatu, bizimodu osasungarriak erakutsi, adikzioak saihestu. Komunikabideen bidez jendea sentsibilizatu, adibidez, irrati programa edo programa telebisiboen bidez. Horrela, ondoko arazoak ezagun bihurtuko dira. Lauki honetan dituzue guztiak zerrendatuta. Adi beraz laukira. Kaixo, Jon Martin. Kontatu aldiguzu zer egiten duzuen zuen komunitatean? Bai, gure auzoaren inguruan esperientzia onak dituzten pertsonak elkarrizketatzen ditugu eta gero bideo hauek editatuz erantzunak testu modura pasatzen ditugu. Ederki. Horretaz gain argazkiak egiten dizkiegu eta jenaurtzarokoak eta gaztarokoak eskaneatu. Eta guzti horrekin gero egiten duzu, Aurrerago material honekin esposizio bat egingo dugu auzoan eta horretaz gain bideo bat eta liburu bat. Postik zuen lanarekin? Oso gustura gaude lanarekin eta espero dugu auzoak duen ospetxarra aldatzea, bertan dagoen jende ona ezagutzean. Ondo jagon da, seguru. Grafikoko ikasleek arrazakeria eta xenofobiaren kontra martxa bat antolatu dabe. Komunikabideetan kanpaina bat egitea proposatzen dabe, atzerritarren zurrumurroak isiltzeko. Martxa antirrumor, porque los rumores discriminan deiturikoa. Martxaren simboloa, pote bat izango zala aukeratu zen. Flash move baten bitartez aurkeztu zen martxa, eta horrez gain hainbat aplikazio erabili ziren. Hemen ikusten duzuena, SOS Arrazakerik, Medicus Mundik eta beste GKE batzuk antolatu duten martxa da, zeinetan atzerritarren kontrako zurrumurroak gelditzeko eskatu duten Donostian. SOS Arrazakeria, Medicus Mundi eta Euskadiko GKEen koordinatzaileak guztira 56 erakundek eman diote babesa antiarrazakeri 15. martxari. Horretarako, flash moda erabili dute eta kale antzerki bat, atzerritarren kontrako zurrumurruak erabiltzen usteko. Alarma bat da, eta alarma hori zurrumurru bat entzuten dugun bakoitzean piztu beharko genuke. Berriro ere, Usadizagako diseinu grafikoko ikasleen esku utzi dute martxako leloa, bideoak eta panfletoak egitea.
Kanpaina honek sarataren bitartez zurrumurrak amaitu nahi ditu. Immigrazioa errudun bezala zurrumurruak zabalduz, hauge faltsuak edo errealitatetik at dauden arren. Erakundeek oso larritzat hartzen dute bertako jendeak atzerritarrak hemengo arazoen erantzuletzat hartzea. Aurreiritzi hauek askotan zurrumurru bilakatu ahal dira, eta hauek arin eta erraz zabaltzen dira jendearen artean. Arrazakeriaren kontrako martxa Txintxerpe azokatik irtengo da datorren igandean, 11:00 Bulebarrera ordu batetan heltzeko. Segurazki unitate hau ikusia da, bideoak eta testigantzak entzunda, ideia asko eduki dituzu komunitatearen aldeko zerbitzu bat egiteko. Aurreko unitateen galdeketa bera betetxera animatzen zaituztegu. Erraza da eta taldean egiten baduzue, proiektu berri bat hasteko aukera izango duzue. Aurrera ba, hurrengo unitatera arte. Komunitatearen aldeko zerbitzua egiten ikastea.